Honena beti proba bat egitea denez, zure egunerokotasunaren jarraipena egitera animatzen zaituztegu. Aukeratu eskolara joan behar zaren egunetako bat. Orain, aukeratu bi tresnen artean, toggle edo hours. Orain, zatitu zure egin beharrak 4 motatan. Alde batetik, egunero egin behar ditugun gauzak, bazkaldu, dutxatu, lo... Beste aldetik, eskolan ematen dugun denbora. Hirugarrenik, gure denbora librea edo aisialdian adibidez kirola egiteko erabiltzen dugun denbora. Eta azkenik, etxeko lanak egiteko erabiltzen dugun denbora. Horrela, 4 multzotan izango ditugu gure egin behar guztiak. Orain, egizue taula bat eta adierazti hauetako bakoitzan zenbat ordu edo minutu pasatzen dituzuen. Eta gero, kalkulatu egunekoak eta idatzi taulan bertan zer egin bakoitzaren ondoan. Orain aztertu taula. Zer iruditzen zaizue, orekatuta daude 4 motak? Denbora nahiko eskaintzen aldiozue lo egin, deskantsatu eta horrelako gauzei? Eta ikasteari, ze uste duzue?